atera nixan behar ez duena itxoi kontuan hartzia edo horre gozia behizaten ez duen bateko. Denbora asko, suposatzen du, batzutan asamblea, beste batzutan gaizki pasatzea, eta bon, arritar bezala, eskatu zutikara, bai eskatu. Eta abentzen bezala bai nik zer reike dut apa oain arte azindak gobernatzen da oain jendia gobernatzen. Askotan alde asko ikizpa hori, eh? Baina ez azindan gati, baizik lanan gati. Eta nik abentzen bezala inbeste urtetan, ba, ikusi ditut, abentzen batzuk bere aziendegi errespetu ikizpitenak eta hori oso itxusiak. Abentzainia bere aziende garrasko dituzioena, gaxi. Eta abentzainia trakeza da bere aziende hiri espatu bere ozainketa berezi dugun bat ematen, berezi ozainketa berezi jarentzat zama ondila jatzen dut horrai, edo esne asko ematen dut bete. Eta nik ustez, horrek hau da behar parekotasuna ze abeltzainek eta hartatzea kontu horren. Eta horrek ere esan egin zuen di, zuri eta azien da oso errespetu gutxi din tratatzen zuela hau bat ere. Eta baita ere, zainketa berezi hori, zuri eta dehorra ikartzen egin zaten zama ondipi horrekin da lanekin, ez da gazuela oso, ez, kontutan ze zama hartzen ezaten zubietan behorrei, eta ez da kontutan ezaten hartzen egin zubieta bitek zer bat esne emateu zainketa berezin joi nik faltan hori ikusten dut, nire bilu urtetako alkaten zauntan, nire elburu bakarra izango da saiatzen errespetu behortzen eta baita ere konturatzen zuek zer jartzen nahi zaten zubietan, eta zer ateratzen dut zubietan. Nik uste dut hori. Hoi lortzen badi emadeu, danok, adostasun bat iristea, kristo lorken izango dut. Hemen dikak, gombiatu nahi bizueke, ba, du pikik dut bezala, zubietan gaina askotan horako pikik dut. Bazkari bat, jareko izorien honet, bai, di algati edi eta zubietan errekatari, ez telefonoik, ez agendai, ez dino ez dutea. Eta ez itzeitea, erabaki hartzea. Itzein nigo dut, lasi, baina erabaki hartu batean. Eta nik hori, benetan, eskertuko dut zuen bitu. Hori izango da nire buru bat, eta ez zantan bilutu.